Kaixo eta ongi etorriak, beste aste batez hemen gaude Ur eta Lur saioarekin, gaurkoan lehenbiziko atalean, Xaloa telebistako platoan, Aitor Basterrika Baztango Mendizaina izango da gurekin, berak baditu zenbait gai aipatzeko, eta Aitorren ondotikan platoan jarraituaz, Xunbilako Lizungas nateiko Arkaitz Bizente izango da gurean, beraiek azaroan Donostin burutu zen munduko gazta txapelketan, ba, brontzizko domin bat lortu zuten, gai horren inguruan solastuko gara bereziki eta nora eramaten duen hartaldea eta gasnategia, eta azkenik saioari amaiera eramateko, estudiotik, platotik kanpora ateri, eta Joseba Morenorekin, Baztango Ehiza eta Arrantza Elkarteko lehendakariarekin, ba, pixka bat, balorazio bat egingo digu, nola doan Ehiza denboraldia, eta ze aurreikuspen duten Arrantza denboraldiari begira. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Aitor Basterrika Mendizaina dugu gurekin, bera Baztango udalako mendizaina, eta bueno, zenbait gai eskuartean baditugu aipatzeko, eta txiko gara behar bada Aitor, ba, urtero bueno, el foru dekretu bat ateratzen da, erreketen inguruan, gai bat garrantzitsua, poliki-poliki badirudi jendeak gauzak ongi egiten dituela, eta ez dakit zer esaten duen azkeneko foru dekretu honek, erreketen inguruan, ze berri da, edo ze aipatzen aldu gaitor? Bueno, azkeneko urtetan bezala, foru lege berri bat atra dute, pasaden nuden, ekainan 16an, foru hau da 222-garrena, 2006ko 222-garren foru legea da, eta horrek aipatzen duena da, pixkeko itibiti aitzeneko urtetan, eta aipatzen zituzten kondizio berdintxoak. Ez da, hortan ez da alako desberdintasunik. Aipatu beharrekoa, beti bezala, epe bat dagola eskaerak egiteko, eta epe bat dagola erreketak egiteko. Eskaerak egiteko epia egiten da otsailan, azken egunean, eta apirilean azken egunean egiten da erretzeko epia. Orain arte, ja badire erreketa andana bat, ja eskatuek, eta uste dut Nafar gobernutik nahiko fitea direla erantzuna ematen eta baimenak iristen nahi direla behar bezala, orain arte, eta hemen diketien iduridude baietz, orduan, aipatzen dugunez, importantia da lehenbizit eskatzia lehen bailen, gero epe luzeago bat eukitzeko erreketak egiteko. Guk erreketa eskatzen dugunean eta baimena lortzen dugunlarik, ba, bost persona eskatzen dizkigute, arrisku maila duten lehendabiziko eta bigarren erreketa horiek egiteko. Hirugarren arrisku maila duten horiek patzen dute gainera eskaeran, derrigorrezkoa dela suhiltzailekin eta EPRIF-eko langilekin egitea, ba, ardura gehiegi izaten delako sua eskapatuz gero sute bat sortzen aldugulako, eta hortik aparte, ba, baitugulako, ba, kamiona, mangerak, ure, eta bertze neurri batzu batugulako, ba, zuei erresago egiteko. Orden, erren nahi den egunean, ba, elkartzen dire bost lagun, albalime da, bas, etxeko palak edo pala zabaloietaik edo batzuk ere tortzen dire, igual, udaletxera baitugulako batefogos deitzen diren aparatu ditakoak, eta hoiei daudenean, pues, maten zaie. Laumeta batez, segurezki ere, nahiko duzte bosei zutein, eta han badire, pues, 10-12 bat batefogos, eta maten zaie, pues, lehenbizko atortzen denai, eta gero itzuli bartuzte. Hoiek hartu, eta deitzen da, hemengo Ornotzko parkera. Eskaeran batzen du Ornotzko parkeko telefonoa. Ornotzko parkean errenango dakute egun hortan debekatuek gauden edo erretzia posible dugun. Erretzia posible balime da, kondizioak laguntzen digutelako eta Nafar gobernutik ala erran dietelako bereiei, egiten da erreketa. Erreketa akitutakoan, berriz abisetzen da suhiltzailei, eta erreten zaie egun hortan ja, erreketa akitu gelditu dela, eta suhiltzaileak ja hartzen dute, ba, apuntatzen dute ze erreketa danun egin den eta zenbat denboraz eta noiz akitu den. Ez padarretzen al, edo horretzen hasten gara eta ez dago aroik, ez da problemik, bertzen gumentatzen egin egiteke.
EPRIF aipatu dut aztion, EPRIF da urtero bazanera ministeriotik bialtzeuten talde bat, lau pertsonako taldea izaten da, eta aurten baitugu lau pertsona berri. Aurten, ja beraiekin erreketa batzuk ikusiak daude, baitugu aspaldidanik egin barreko erreketa batzuk, ba denboragatik edo beraiek ezin zutelako edo bertze arrazoiengatik egin ez direnak eta hoiei main digu lehentasun neurten. Hoiek saiatuko gara hoiek egiten lehenbizikoak. Eta gero, aurten eskatu direnetan ere izan dute batzuk lehentasune, ba arriskuagatik edo erren nahi den eremuagatik edo interesa duten nekazari kopuroagatik gauzengatik egiten dalako zerrenda bat. Hortik aten gara deituz presidentea, ja ber posible duten guk aste tartean nahiago dugu azkenean erresago lan egiten dugulako asteburuko ba aglomerazioi kentzeko. Hau denboran arabera da. Hemen eguraldiak ezpadu laguntzen ez dugu erretzen al. Horrei arte lagundu du arraso ongi, etzen ez suhiltzailek ez EPRIFik pasaden urteko azken astioi eta erregetako tarte hortan, intzituen horma batzuk eta hotza eta baino hotia idorra zagon, eta bai induzela erreketa kontrolpeko erreketa batzuk, hemen arraiotzen eta induzte eremu ederrak erretuzte, eta lan handi indute egia da, hoi ba eskertzekoa dela, azkenean, lanak entzen nahi dire. Beraien bere kabuz itentuzten erreketa horietan, ba, oie, eskatu zizkiguten eskuzko gatxarroiek erreketak iteko, aste honetan ere jaituek dide bertze ere muetarretzen, eskatu dute orain laguntze, ba, zona batean ba, pikita batzuk eta babesteko, bera, jendia borondotia badu, eta haide, eta erreketak, bueno, oain diken, pues, eskaerak hasi ez badire martxan, bada jendea erretzen hasi dena. Iparralden ere ikusi dugu, jendeak kristun erreketak egin zituela egun haietan. Hemen dikaitzin, ba hoi, beldurre, zein den beldurre, pues, aurten ikusi dugu, ja badirela urtean dena bat, ez dugun erreketa soberik iteko aukerik itzen, eta hemen die zikintzen nahi da. Hoi gola da. Eta hemen die nahi dugu, ba hor, aurten eremu batzuk garbitu, erre, eta nire zeio dut denbora laguntzia, eta ez badugula iziak eta sobera izorratzen, ba, pentsatzen dut, ba, lan dezente egiten aldeko dela, kusi ze eskatu den jendeak. Bo, zongi, orduan ere, bueno, beti ere sasoia bukatzen derrikan, kar bilduko gara ere, eta orduan ikusiko dugu, balorazio bat egin diguzu, itor, nola joan den erreketa denboraldia, eta gaiaz aldatuaz, ba, bueno, pixka bat baztanen lan desberdinak egin dire, pixka bat mendizainekin, daudalakin zer ikusia dutenak, eta bai pasadan urteko 2016 urtean, eta beste zenbait 2017 urte honetan hasiak edo bideratuak direnak, eta aipatzekotan zozer ikusentzuleak jakin dezan, ba, direla asko bertan egiten direnak, behar bada batzuk ikusten ez dituztenak, baina hor daudela ez? Bai, hasiko gara bizket ganden urtetik bizket orde maz segituz, bueno, elurtearek egin zituen kalteak, ba, nabarmenak izan ziren, batez ere ostodun zuhaitzoietan, bide haunitz gelditu ziren trabatuek, haunitz adar gelditu ziren zintzilik arriskuen gero erortzeko, eta hortan oniken ez ditu dalakak ditu lanak. Ibili gara bai udaletxeko elebadorakin, eta gero kontratatuz enpresak ba, baituztenak urruak eta hola, bidea garbitzen, kristo lan hainde, baina oniken gelditzen da. Gelditzen direla bide batzuk garbitzeko, eta hoi indirela ba baserri omnitzetara gaten diren bide nagusiak indire bakarrik. Mendietako bideak daude aparte, hori ez dakit noiz irentugun, imar badire, ez dakit, ikusko doa. Gero azken urte azken akabaila hortan, udaletxetik ere ataziren lan batzuk, bide batzuk eta konpontzeko gehien bat, hemen Zarbostara daien bidea konpondu zen, lekauztik, bueno, arrakazan digoiti daien bideoi, Gartzainen ere berze bide bat errepasatu zen, Gileneko bordatiko iti daiena, Zubitako bordaldera,
erdizen nintzen korle bat, hazienda biltzeko, pizza marretiko iti sartute lehenbiziko lepo hartan, bueno, azkenean aspaldiekin abiltzen nekazariekin ba, iteko gogoa zutela, aspaldi nintzen bere garaian horren valorazio bat, horren proiektu bat, baino uholdeak zirela tarteko eta udaletxeko ekonomia nola zegoen kusite, ezin izan zen aurtengo negu artein. Baina azkenien ja hainde, jendea nik uste arraskonten gelditu dela, azinda biltoki bet leku egokiago batean dagolako, eta horrek lagundeko dielako ba, jendeai azinda biltzen erreixago. Gero, hor bagordiko errepide hortan, bilturitik behiti haidire konpontzen orai errekatxo bat gurutzatzen duen tubo bat mugitu zuen eta bere isiten babertzean gandik, hortik filtratzen hasi zen ure eta horrek ba, lurmendi bat hasi zen sortzen eta bueno, eskolera bat eginda eta horrei egun hauetan ja akiteko dute da, oi, tramoi konpontzeaz. Gero larretara auzora daien bide hortan zeharkatzen da zeharkatzen du zubitxiki betek bidea alde batetik bertzera lehenbiziko zubia da eta hor burek kriston kaltea egin du eta zubia garras ondatu utzi du azpitik eta minetu du barnat bastante. Orden hori orai ere urgentziazko lan bezala ja eman zaio enpresa batei eta bueno, dago apuntalatu eta pentsatzen dut egun gutxiten ja egin dela kondiziotan ja berriz erorti pasteko kamionakin eta bar. Eta azkenik aipatu behar, bueno, bi landaketa egiten ari direla mendian, bat Baztango ikastolak hasia zuen ja basaden urtean oinez basoa proiektuan barnean zagon landaketa bat, hoi ikastola berak egin du, bere kontu eta udaletxean dako gelditzen den landaketa bat da. Orain aurten landatzeko idea dute. Eta bertzaldetik bada bertze landaketa bat Nafar gobernuak Kaxildako mendi hartan egiten ari dena. Gero gaia zaldatuz etxeko egurloteak akitzen nahi gara markatzetik alde batetik daude 2018 lote etxetara beraiek entregatzean nahi dutena enpresa baten bitartez udalak ja atrazuen konkurso hau aitzinerat eta prozedura oraindik irekia dago, baina ofertak ja udaletxean ditugu. Ez da zutarten aleniken orden zen enpresari dagokion aurten partitzia etxezetxe 2018 lote hauek, eta gainerako lote gehienak ine daude, arrasgutik gelditzen zaizku. Herrika egiten ditugun lotetan, gaiek markatzen dugu lehenik, zenbatzen ditugu arbolak gaineko aldetik zenbakiekin, eta gero, zozketa bitartez, ba, bakotxari ze zenbaki tokatzen zaion, ba, lote gure eramatea tokatzen zaio. Ez egite, 2018 lote ipatu dituzu, etxetara emateko eskatua dutenak, beste loteak, orokorki zaki zenbaki bat ematen alda, zenbatxo lote galdetu diren, markatu diren amendian norbera botatzeko eta? Bai, 144 uste dila, bai. Betiko erara egiteko loteak, 144, bai. Bueno, beti ere aukera hori eskaintzen du, Baztango udalak, norberak etxerako egurra behar duenak, Baztanen bada oraingoz behintzat egur azkarki, eta bueno, pixka bat behar den bezala botezkio arbolak eta zuek markatzen dituzuen bezala, ba, basoari ere osasuna ematen dio, eta holaxe baitor, ba, bueno, informazio desente eman diguzu, eta pixko bat aurrera goia solastuko ara, berri gehiago direlikan, edo pixko bat erraketak nola joan diren, ba, ipatzeko. Ba, eskarrak eman, aitor betiko moduan, Xaloa Telebistako platora hurbiltzagatik, eta ongi izan bitartean. Bale, oso bera. Bigarren atal honetan, artzantza eta gasnategien inguruan solastuko gara, eta horretarako nire ondoan Arkaitz Vicente dut, bera san bezala, ba, Zumbillako mutil gazte bat, eta ba, 2016 azaroan, badakizu denoi jakingo duzuen bezala, Donostin Worldchess Awards lehiaketa, munduko lehiaketa gazten famatua izan duzen, eta zorionekoak ba, zuek ez Arkaitz, ba, mendaur gaznarekin edo gaztarekin, ba, brontzezko domin balortu zenuten ez,
Zorionak, Erkaitz. Bai, eskerrik asko. Pues bai, alazan duzen, ez? Presentatu ginen gazta eta sariat egin nion. Eta, pues bai, egirran gustura bai, gauza bekin. Gaina, aipatzekoa da, ba, bueno, Idiazabal jatorri izendapenarekin lortu duzue brontzezko dominau, eta lehenbiziko aldia zen aurkezten zinetena gainaz lehiaketara, ez? Bai, lehen ez du izan du kostumbrerik ez, aurkezteko, eta aurten nola hemen suertatu zen, eta Donostin izan martzen hori dena, pues bueno, pues, erabakin nion hori ez aurkeztia, denominazionetik eta errantzioten, eta ber, ez bai nion, ez bai nion aurkeztu nahi, eta bueno, aurkeztu binen. Eta hori zen, eta kategoria, umatun kategorian, gaztaketu edo umatun kategorian, hori brontzezko domina ategin bai. Nola izan duzen pixka bat, nola entetu zineten, edo abistu zizuten, edo... Bueno, aurtengoa, aizonatu izan duen, nola hemen imartzen, eta hori dena, Donostin imartzen, pues hori zen, ez? Baginekin, eta aparte, pues hori denominazionetik ere igortzen digute, Idiazabal jatorri zendamenetik igortzen digute hori, ez? Pues nola bada konkursoa, eta berra aurkeztu nahi dugun, eta hori dena, pues... pues orduan erabaki nuen bai atzingo inula hori dena, eta orduan aurkeztu, eta, bueno, dugu denominazionera eraman ginen gazta, eta Idiazabaletik, pues ja, zuzendu zuten arat. Kaso eta nola izaten da zegit, gazta bat eraman behar duzu, ze gazta edo nola, zuek etxain haitzen zate pixko bat, dastatzen probatzen gazta desberdinak, edo badakizu eia pixko bat, zein izaten den obeskunetakoa? Bueno, kasu enten guk ez dugu, nola ez genen apenas presentatzen konkursotea eta duze, pues ez dugu hori ez, hola dastatzeko eta holako behai beti probatzen jugu eta bakizu ez, maso menos. Mio gehiagoa probatzen jugu hori ez, pues gazta berrongi dagoen hori denaz. Ta asuntua da, pues hori errantzi guteli, pues bueno, arrakin joan, sima, zehazan duten pixkot hori, nola itxentxugun, haumatu itxentugun pedidun arabera ez, torduan tandaka, pues tanda bat ginen nina, eta pues handikan zerbitu ginen, probatu ginen, ematen zuen hona zaula, eta igorri ginen. Ta kasu enten, bai, guk igorri ginen denominazioa, eta handik eraman zuten, handik igorri zuten gortxisera. Kasu enten hartzi gaztak erantolatua zela, baina, bueno, guk bide hori segitu ginen. Gero ere pixka bat ofizialki zuek sari hauek edo diploma hauek jasotzeko, ba, bueno, probetxatu zenuten hartzan zen inguruan edo gazten inguruan nintzen besta berezi bat ordu zien, ez? Bai, hori da, justo premioke ematu mentuzen, pues hori ez, sarituk izan du ginen, ez, kuadrilat izan du ginen. Tordun, saritutako Idiazabal jatorri izendapeneko kidei do, pues, probesenta ordu ziko azokan barrenin, pues hori ez, premio emateko ez, eta orduan, pues hori zen. Deitu ziguten, hori zen hori izango zela eta hori, eta pues, ja, bera, ja, jasotzen justelikan diplomak eta audena, pues orduan, arai batek gara, eta ikente, pues hori ez, pixko bestatik gara zela, eta honan, benpin, emate dute saria, eta hori dena. Bai, bai. Beti ere sari hauek laguntzen dute, ez, pixka bat, badakigu, nekazaritza, beltzantza, hartzantza, ba, lotuak direla, bueno, gustora zaudetela zuen ogibidearekin, maite duzu egiten duzuen hori, eta lagungarri dira, ez, pixu bat animatzeko eta jarraitzeko berdin lanean, ba, bueno, gustura ongi etorriak izaten direz. Bai, hola da, ez, azkenin, bai, ez dukera handuten, azkenin, pues hori da, alde batetik sari bada, ez, pixkot, pues hori ez, ofizioneri ez, hortxe gaudela, eta azkenin, bai, ez dukera handuten zela lotu da, eta lan desente dago, eta badu, eta gara jontan eta gehiago, ez. Bino gustura hartzen da, ez, eba, orduan, hori txen, alde batetik sari, eta bertzetik ere, ez dukera handuten bezala ere bai, pues beti laguntzen du pixko salmentetan, eta beti, pues hori zen, ez? Azken laguntzizu pixot ezagun eikera, eta, bueno, beti laguntzen du, ez? Ez ikaragarri gola golpin hori, bine, bueno, bai, beti, eta, inkluso, bai, bakar emate bertzi, pues, ja, enteretu eta tezula premio, pues, deitzen dizu, eta nahi duela zure gazta probatu, eta ez dakiz, eta hola, eta hola xe, bai, bai. Zure lehenago egin izan dugu, elkarrizketan bat, hartzai eskolatik pasatu azara, eta iritsi zen momentu bat, ba, esan zenula, bat, txian geratu nahi zenula lanean, eta hartalde bat eraiki edo egin nahi zenula, bueno, txikitik hasita, bildotxetatik, eta poliki-poliki salikatzen joan, eta proiekturi aurrera doa, ez? Bai, bai, baduia, baduia, entzina. Ja, gero tardi gehiago, eta ja, bueno, ja, erabaki nuen, ja, pauso eman nuen, eta ja, ja, bauzi bi urtetara ja lan utzi nula, eta erabat ja ontera dedikatzen naizela. Eta hartaldera ja baduia goti, ez? Eta, bueno, oain arrautze gara, ja, bueno, hori ja banekin, ez? Pues ni, nire instalazioak eta ez, pues, tamaino bat arte dire, eta baina topia jo dut ez, eta hor txera, baina erakia, rarzea inbardugun etorkizun bat inez, baina, bueno, pixkot hartaldia, pues hori, mas o menos, bai, ja, nire gustura antolatu dut, eta hain dut ez, bai, bai. Gero beti ere, ba, gaztak, edo gaznak iteko orduan, jendeak erlazionatzeko pixka bat, ba, bueno, bi izenekin, bi markakin saltzen dituzu ez, bat,
Idiazabal jatorri izendapenaren barruan, marka horrekin, da bestea markatik kanpo, ez, pixka bat, jendeak ezagutzeko. Bai, gu nola aspaldia seginen gazteiken, ez, orduan Idiazabal jatorri izendapen oinik etzen sortu, orduan txen sortu zen, basita segidu, minio mola oinik etzen, orduan gu aseginen gure markakin, lizun markakin saltzen. Gure gaztandea lizun gaztandea eta lizun markakin, ez, eta marka hori da pixot ezagunena hori, ez, gero ere bai, ja Idiazabal sortu zelik eta pues, ja bertze marka batzuk bueno, pues, esikitituten bertze izen behar ginoela tola eta pues, ja, sortu ginoen bertze marka bat eta bueno, azken finin dauzkigu hiru bat marka Idiazabalen barrenin hori, zeba Idiazabal gazta bera du, baina azken klientelan arabera eta hori, ez, orduan, pues, hor daude Mendaur Endara eta gero Beharki, bertze marka bat ere bai oain sartzen nahi dena esente eta jende honitzak eskatzen duena eta pixko hori klientelan arabera, pues, hori xen, ez batek nahi godula marka, bertzen nahi godula bertzea, baina azken gazta bera da, eta den iguala da. Gazta egiteko orduan behar da pixka bat, berdintasun bat, ez nahi dut esan, iten den produktu hori, bai jendeari gustatzen zaio, eta ez gaur gazta bat erosi, eta urrengo hastin beste bat, eta bilako oso desberdinak izate, ez nahiko homogenioak izate gazta guztiak, ez lortzen da, ez azkenan gaur ongo profesionaltasun horrekin, gauza gehienako solotuak daude, zuek ere, bueno, hartzalde kontrolatzen duzu, lortzen duzu hori, ez? Bai, bai, gaur egun, ni ustez gehiena lortzen dugu hori, ez? Azkenin hori da, zuk erantzuna erregulartasuna behartzu, ez? Eta gu benpin, gure hori baizatzen dudela, beti saiatzea, alita gazta berdintxune ikiat hori, beti atetan zaizu bakarren bat, igual, txarragoa doi, minimo, gure benpin saiatzen gara, esnia beti kondizioen bera eta niten, bertzela ez du gazteiken, esne txarra baldin bat, eta etxeko esnia beti generalin gu kontrolatzu eta hona goten da, eta kanpotik erosten dugun ere giharran guk, hartzaiak inta suerte ondia dugu, eta aiz profesional hona dire, eta giharran gu esnin, benpin esne honak ila niten dugu, hori da gure sekretu azken, nire ez dela bertzea sekretu ondirik anola gazton bat itxeko, esne hona zatia da lehenbizikoaz. Eta gero, pues hori, saiatzen gara, pues beti rutina bera bat eramaten, gauz bera, eta orduan saiatzen gara dena alito bena egiten. Gero ja, pues hori ez, eta orduan hor lortzen da homogeneidade hori pixkot, mas o menos ez. Gaztak egin gero saldu behar dire, saldu aurretikan bere denbora behar du gazta bat pixka bat ez, saltzeko moduan egoteko, orokorki jendeari zer nolako gazta gustatzen zaigu? Pues orokorki, nuste gustuk aldatu direla ez, nire gurasuk hasi zirenetik erantzen lehen igual gazta fuertik eta tirada gehiozula inberri izan, baduie gauza gazta xoabego batera bezala, ez, pixkot familia guzti jateko moduko gazta bat, eta gustuten taula xoabego. Orduan, pues, hori lortzen da, pues, hori ez, pues, media kurazioneko erraten dena, edo pues, lau bortzi hilabeteko gazta bat. Ez, eta más o menos hori da gehien eskatzen dena. Ez berri berria, ez da ja zarrar ez, ez, hor tarteko gauz bat. Bai, bai. Eta konsumitzaileak non erosi dezake lizun gaznateiko gazta desberdin hauek, noraino zabaltzen zarete? Bueno, zabaldu, gu, bueno, itxin bertan saltzen du, baina, bueno, gu baserri baten bizigera, eta pues, badakin jendia tortzen da, eta betikoa, baina gero saltzen dugu, pues, herrien, Zumbilin, Zumbilako arategin, eta Zumbilako dendan, eta bada gure gazta, tero zonaldin ere bai, pues, ja kasi arategi guzitan, eta alimentazioneko janari denda hauniztan bada gure gaztaz. Hori zonaldin, eta gero ja, pues, Iruñan, eta olako lekutan, pues, BM-etan, eta Eroskin, eta olako lekutan ez hartua gara, eta horre ere bai, pues, arraupatu dezako zu gure gazta, ez, bai, bai, eta hoxen, más o menos. Bo, songi, ba, berriz ere zoriondu, lan haungiten duzuen seinale, eta, bueno, torkizun luze bat duzu horrendikan, gaztea zara, eta espero dugu, ba, animatzen joatea, olako lehiaketetan parte hartzea, eta, bueno, jarrai, horrein arte bezala lanean ez dela gutxi, eskerrik asko, Arkaitz. Ba, eskerrik asko zuberi, eta hortan segituko dugu. Azkeneko atal honetan Joseba Morenorekin gaude, bera badakizue, Baztango Eiza eta Arrantza Elkarteko lehendakaria dugu. Eta bueno, Joseba, ja poliki-poliki ja urtera aurrera badui ere, ja negua pasatzen ari da, eta pixka bat ez dakit, bueno, Eiza moraldiak badakigu jarraitzen duela, batzuk furian daude, basurdeak direla eta beste zenbait pizti ere, baina pixka bat balorazio bat eginda, atzera begitu, eta bueno, denboraldi hasieratik orain arte nola ze balore zuiten alda? Bai, bueno, astena gana, por ejemplo, usukin, ez?
Usukin, pues, aurten azkengo temporada izan da gaxtua, kaskarra xamar izan da. Ez da izan bat ere ona gure aldetan. Ta hortan pixke gelditzen gara. Gero, en cambio, etxalarren bai izan da urte arrasona, baino bai berze tokiten, bai kinton, bai baztan, eta bai berze iparraldeko zonaldetan, pues, gaizki. Eta, bueno, ez dakigu ya nola eman behar den bueltaz, baina ikusten da gero eta gutxigo. Iten dire gauza raro, aurten ere abenduen izan dire kristoin pasak, mugitzen zen usuak, eta igara ikusten gauz normalek ez direna ez. Eta bai urrien, pues bai, gero eta gutxigo. Izaten aldire urte batzukola berexe, baina aurten izan da urte bat kaskarra, txarra, bai, erteko moduz, bai. Behar bada jendea usuarekin pixotia aspertzen ari da, eta poliki-poliki gehiro ez da gehiago tendentzia hartzen ari du beste animali batzuk, animaliak izatzea, basurdaren kasuan moda gehiago edo pixka bat harrakazta gehiago. Bai, hortan gero berezten dire bi intzeten moduz ez, bat hau nizien dira azten da bai oiagorretan, bekaetan, odo bertzenaz basuretan. Erten alda, pues, basurde azken gurtetan gero eta gehiago bada, aurten izanen da temporada gehien iziteko direla, seguraski, eta hasi gara ya, gainera problemak, ez? Ikusten dugu ya, gure eskutiz ez dagoela ya, kontroloi, porque ya astero bi astez ya badugu kaltiak, ez? Bai belaietan, bai karreteretan, eta bueno, izaten dira akzidente batzuk ere hemen ya bastanen, eta ya, bai, zerbait preocupante izanen da basurdena. Eta aurten, ala ere, badire bastanen behatzi kuadri, ez? Baina denen artean pensatzen dut ez direla, osea, 200 basurden inguruen ibiliko direla aurten. Hemen izitu eta hau izango da rekorra bai. Seinale orduan basurda uniz badirela, ez? Populazioa unditzen ari da basurdena fuerte. Ba, fuerte, baina hoi orokorki ez bastanen bakarrik, hoi denien, ez? Bai Nafarron mailan eta bai Estatun mailan. Basurdena gero eta gehiago bada, problema uniz karriko du hoi ere, bai nekazarekin eta bai karreteraten, eta errepidietan eta, eta bueno, ala ere, eske leheno ikusten ziren bi hiru eta hauniz iduritzen zen, baina orai taldeka ibiltzen ziren 10-15 basur dela saia derren. Hoi, ja, zerbait normala itzultzen nahi daia hoi, bai? Iza sasoian guain zer dago, zer izatzen alda, noiz arte? Bueno, orai urtarrilanak akaberan jakituko da ja oia horrena, eta ja otxailan segituko da bakarrik orkatza, oreina eta basurdia, ez? Bekadena, pues, urte pixket erraro ere izan da, desberdine, karo, oroitu barra gara, nola joan de bai udazkena eta pues, pixket hoi negu ez, azaroa eta abendua nola joan zen pues, pixket denbora honakin, etzuen nolako urikin ere, eta sartu zen pixket azarako lemeziko aste hortan, urrien ere pixket, baina gero bekadak berze urtetan bezala ez dire gelditu, ez dire hemen gelditu, ez? Bai izan da urte bat normala pasan, erten moduan, baina gero ja negu aldera ez da bekada gutxi gelditu dure, bai. Eta ez dakit, pixot basauntzak edo oreinak eta orkatzak eta bada ere populazio desente edo? Bai, bada, bai. Oreinena, pues bueno, hor mantenintzen da, gero eta gehiago poliki-poliki tortzen da bastan aldera, bai sartzen da, bai bertizetik eta kinto aldetik ere, eta orkatzana berriz, pues bai, azken gurtenta joan zen goiti eta hortan mantenitzen da, ez? Bai, hortan kupura llegatzen da eta hemen baztanen erten aldugu, pues egun urte osoan, egun inguruan hilduko direla, bai. Baztango Eiza eta Arrantza Elkartean, bazkideak denetari dire, bai eiztariak, bai arrantzaleak eta bietatik, eta batzuk Eiza sasoia bukatzerako ja, arrantza denboraldiari begira daude, eta urten ere, ba, bueno, maiatzaren batean, arrantza denboraldia hasiko da, eta ezagut berrikuntzari baden, bilerarik egiten ari zareten, aldaketarik. Bueno, hortan nahi gara borrokan ez, joan den hastien izan ginen batzordia, arrantzako batzorde Iruñan, eta hor ja erabakitzen ja gauz batzuk. Aldaketa badire, eta erten aldu prinzipioz, por ejemplo, joan den urtean hiru egun baziren, eta horten izan dire bost. Bost, gehi berze bost egun de kaptura izuelta, ez? Izan dire bost egun tradizional, eta berze bost kaptura izuelta. Eta kupua, pues, bi amurrain, hori ja joan den urtean bezala, bai. Gero ere, gelditzen da aukera bat uztailan erekitzia berze 15 egun, eta 15 egun hortan berze hiru permisoa atratzia, baina hor ja gelditzen da pixket erabaki hoi departamentun eskutik. En prinzipio esan urten, izanen dugu bost permiso, gehi bertze bost, kaptura suelten dako, bai.
eta bueno, bai periodikon eta bai berzen medio, zatra dire nola joan zen, joan den urteko repoblazioa ez, eta bueno, mandute, konteukta mandute, pues bai izan zela urte bat ona alebinakin. Baina, bueno, gu hortan gaude pixket kezkatu, porque alebina konteu bai izan zen kainan, atrazen alebina ona, baina gero urtia joan dena, joan zen arrun idorra ez. Eta gero azken gainera hemen urtalinan izan ginuen pixket baserrek aktaola, eta gaude pixket kezkatuk ez, ze pastuko den aurten, porque bai izaten dire pikok bi urtez pixket goiti joaten direla, baina gero ikusten dugu luzaera gero eta gutxiko amorrin badirela, bai. Eta hortan ere zerbait inbiarko da. Ba bueno, a ber, nola hasten den dana, bitartean, ba, izan demoraldia bukatzen delikan berriz ere zurekin jarriko gara kontaktuan, datu ofizialak emango ditugu izaren inguruan, eta ja arrantzari begira, ba horre ere ja datu zehatzak, edo ja gauza dena lotu izanen da, eta izanen dugu ere zer solastu. Ba eskerrik asko Joseba, eta bueno, ongi jarraitu, mila esker. Bai, mila esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.